Bueno, poztutzen naiz, eta ez naiz poztutzen txori Donostia etortzea, gutzako jokalari oso garrantzitsua zen, eta, bueno, baita ere esango zut bere erekin amistade espezial berezia datelako, bainik eta nire Inigo nire semearekin, beti oso ondo portatu da, eta lehenbizik esango dizut, tipo oso alaitsua, dala oso alaitsua, eta beti parrezka dago, eta entrenamentotan beti alaitasuna sartzen, eta bueno, oso berezia. Jokuan zehar guk esango dugu, pentsatzen gunela zala jokalari bat tipo tekniko individualki ondo ibiltzen zala, baina bere konpromiso kolektiboan zala hain ona, baina guk esango dugu, gukin Joakinek lortu zuna zen, implikazioa asko edukitzea, eta lana asko egin zula, bai defendatzen eta bai aurrera ofensibako momentutan. Esan dugun bezala, pentsatzen genuen bakarrik aurrelari bezala ikusten genula, baina nik esango dizut, faceta askotan oso kompleto dela. Bere kondizio egiten oso potente da fisikoki, eta bere desbordea ez da adibidez bat banako estatikoan, baina kondizio egiten oso potentea da, eta hor desborde ona dauka. Baloiari oso ondo ematen dio. Ni pentsatzen, bai Agirretxe eta beste aurrelariak aukerak onak edukiko dutela erremate onak egiteko, zeren zentroak bete egiten ditu oso onak. Baloia geldia dagonean, balon parago esaten duguna asuntotan, espezialista bat da, eta bizatzez 7-8 gol sartuko ditula, eta hoi puntuak ematen dituzte, eta, bueno, egia esateko Mallorcan oso ondo ginen, beha oso ondo zegoen, eta, bueno, Donostia etorri da, beste herri batean, bizi kalitatea oso ona da, eta berari, nik badakit hau gustatuko zaiola, eta ondo moldatuko dela. Nik esatzen, lehenbiziko urte hau, ondo joango zaiola txoriri, nik esan, ikusten dugunean, beti lehenbiziko parra bat egiten dugu, zeren tipo oso berezia da, eta, bueno, suerte hon mendikan, suerte hon berarentzako.